Los hombres en un bar, por ser mujer y mayor, me ignoran. Ezagun bat, kalean, naska. Militantziako kide batek, asanblada baten, eta amorrua. Gente mayor, engorliz, asko. Erasotzailea 18-20 urteko mutila, eta erasotua 18-20 urteko neska. Da modu bortitzean telefonoa kendu, telefono mugikorra kendu, eta ia norekin ari zan, eta ia zertan ari zan, eta hori guztia. Zer sentitu nuen? Kriston amorrua eta gainera amorrua erasoa beragatik, eta gainera errepikatzen direlako behin eta berriro. Un vecino de Gorliz me agredió y sentí impotencia de no poderme defender. En la calle, 2 hombres, miedo, impotencia y asco. Lanean, plentzian, amorrua eta naska. Lan elkarrizketa batean, enpresako buruak, amorrua. ¿Cuándo? Volviendo a casa después de las fiestas de noche. ¿Quién? Un desconocido. ¿Y qué siento? Miedo, y voy buscando las llaves en el bolso en cuanto llegue al portal a abrirlas. Y luego una vez que entro, vergüenza. Vergüenza porque la persona iba tranquilamente también por el mismo camino, supongo que hacia su casa. Bizilagunak, bikotea eta familia, etzeko lan banaketetan eta impotentzia. Jaietan, ezagun bat, naska. Un vecino, por teléfono, mucho asco. Txikitako herriko ezagun batek, Instagram bitartez eta naska sentitzen dut. Erasotzailea izan zen nire lagun baten osaba. 6 urte neukan, atarian izan zen, eta momentu horretan enintzen izan konstientea. Zeniken nuen minik sufritu jazan. Baina etzera joan nintzenean ikumenak izan ziren izugarriak, etzera joan gainera dirua eta gozokiak eman zizkidan, etzera joan nintzenean han sortu zen iskanbila eta salaparta mindutu ninduen gehiago familiako jarrerak, erasotzaile berak, baino. Enuen ezer ulertzen eta erruduna sentitu nintzen, 6 urte neukan eta ordune nipentsatzen nuen erruduna izan nintzela. Eta gero, enekien hor zen, 16 urterekin, egun batean ikusi nuen atarian, tipo bat eta ez dakiz zergatik piztu zitzaidan argitxo bat. Eta ara bera zen nire hori hausokide laugarren pisuko neska baten osaba. Eta hor sentitu nuen orduan lotza izugarria zeian nagusiagoa nintzen, eta orduan pasatu zitzaidan lotza izugarria. Ezin nion inori kontatu, bakardadea izugarria, sentitu nuen bakardadea eta lotza. Errudun sentimentua apurtxu beharraitzen zuen, baina batez bezain lotza. Eta gero eskerraia nagusia 22 urterekin, talde feminista sortzen ari ziren herrietan edo lan, eta orduan hitz egiten genuen, eta egia esateko hor nire lagunei kontatu nien, eta gaur egun egia esateko gaindituta daukat. Conductor, autobús e impotencia. Lanean zein militantzian, neska izateagatik eta baitare gaztea, nire lana eta ideien gutxiestea bizi izan dut, askotan, zeneska jatorra, zenbat azerretzen zaren, kemaja eta olako gauzak amorrua ematen didate eta zerretzen naute. Jaietan ez ezagun bat naska. Gizon ez ezagun batek, Bilbon eta amorrua. Pareja, a una amiga, mucha rabia. Irakaslea, klasean, amorrua.
Nik gogoratzen dudan lehenengo bizipena oso gaztea nintzela izan zen, Gorlizko ikastetxean ikasten nuen, eta agure batek katukume bat zeukan hor ikastetxearen alboan, eta hori erabilita bere izterretan esertzen gintuen, eta batez ere ni arratsaldero azkenean bukatu nuen, zeozera arraroa iruditu zitzaidanean moztu nuen, eta gogoratzen dut aitak azkenean bere bila zeozer egin zuela, inoiz ez dut jakin zer. Orduan gizonen artean konpondutako zeozer izan zen. Nagusitu nintzenean, institutora jeitsi nintzen, eta ni banintzen ja emakume osoa, eta bertan obrak zeuden. Hango obreroek egunero irainak eta lizunkeriak botatzen zizkiguten, batez ere niri, nigia titiak eta kurbak nituelako, eta zuzendaritzan salatu nuenean inork ez zuen ezer egin, beraz, nik neuk egin behar izan nuen nire defentsa, oso bakarrik sentituta, eta gainera ni nintzen la que buscaba bulla edo, eta esan nuen eskola eremua ez da segurua guretzako. Eta nire ikasketak bukatu nituen ex batek egiten zidan akosoarekin. Beraz, niretzako jasarpenik bortitzena eskola eremuan izan da.